hasiera trixerten bigarren sasoiari, iaz abiatu genuen lau sortzailerekin, eta aurten beste lau sortzaile gonbidatu ditugu proiektu honetara. Proiektuaren helburua bat da, eta da azkenean berriak sortzen dituen eduki horiek bestelako euskarri batera eramatea, eta kalera gure soinean eramanda ateratzea, ez da. Aurten lau sortzaile horiek Eider Eibar, Antxon Olariaga, Inara Azpiazu eta Malmo diseinu taldea izango dira, eta 12 elastiko berri aurkeztuko ditugu uztailaren 14a bitarte. Beste behin ere eskariak eskatu ala bialiko zaizkio etxera eskatzen duenari, eta trixertak.eus webgunean izango dituzte eskuragarri. Azkenean berriaren eginkizunetako bat ere bada euskal kulturaren edapenean bere alea jartzea, eta zentzu hortan sortzaileekin eskutik lanean aritzeak iruditzen zitzaigun asko aberastezula gure proiektua, ez? Azkenean testuekin lan egiten dugu gure egunerokoan, proiektu komunikatibo bat sortzen dugu, eta azkenean horri erakusteko beste euskarri batzuk ematea eta sortzaileekin aritzea esan duten bezala, lujoa izan zen iaz, eta uste dugu aurten ere halaxe izango dela. Bai, jolas baten moduan. Uste dut oso proposamen polita dela, divertigarria, oso ondo pasatuko dugula, eta badaukat lan urduritasun punto bat be bai, ez? Ez dakit, erronka bada, eta notizietan oinarrituta egon behar denez, eta errealitate punto hori uki behar duenez, normalean nire lanean fantasia asko egoten da, oraingoan errealitatea egongo da oso presente, eta egiteko gogoakin, bai, kristan, gogo askorekin. Netzako pozgarria izan zen, Ainaranekin harremanetan jarri zanean, gehien bat ilusioa ingoliakena da, jendia geokalian topatzia nikindako diseinu batekin, ez dakit funtzionatuko du noez, baina, bueno, hori politia irutze zait, aukera hori oso politia irutze zait, eta bueno, gaia denboa gutxikin lantze hori ere politia izan diteke. Eta gero, hori, formatu aldaketa, ez dakitela oso ondo nundi joko deten, jarri arte, improvisazio edo, bueno, epe motxian funtzionatze hori iruditze zein eko politia. Bueno, gure dago azkenean izan da kriston aukera, ez? Hartu baita erronka bezala, bertzea bezala. Gauza da gure kasuan baita da modu bet, Euskal Herri mailan pixkat atratzeko gure lan, hor gu gaude pixka galdueko hor baztan baiaran, eta bueno, gustatzen zaigu baita izate aukera hoi mugari gabeko marrazki egiteko bakarri gai batekin, zenta normalean gu ilustrazioa egiten lantzen dugu eta baita diseinio grafikoa. Eta bueno, diseinio grafikoa txarra duena beti daukala muga honitz edo baldintza batzuk betetzeko. Eta honek ematen duena da, kriston askatasuna, atratzeko buruti daukagun idoia guziek, eta bueno, kriston gogokin azteko lehenbiziko marrazkiakin, eta guzteko haber ikusten ditugun baita Euskal Herrian gure marrazkiak barna. Kontua da, ezken idietela soporte berri batien lan egitea, ez da? Eta hoi, beti, alde batetik deia jasotzia oso animantia da, eta gero beste aldetik desafio pitxipertere bada. Baina, nire ustez, kezka nagusietako izango dela gaia. Berriakin lotua, albisteekin, bueno, otxuta daude, baina beste soporte batien, paperaren gainean, gure zirriborroak egiten. Baina, bueno, gero beste aldetik ere, kontu oso importante iruditzen zait. Bisita egin dugu, sukalde batea. Nuen egiten ean kamiseta jagiteko. Nola egiten ean, ze trampak erabiltzen juzten. Baina, azken ean, sukalde guztietati bezala, gosiak inateatzen zera. Eta, desde logo, lan egiteko, amorroak egin. Disfrutatuko dugu, honein.